Arratsaldeon, jaun Andreok, ongi etorriak esan daiteztela Beterriko liburu 2006 ezagutzera emango dugun ekitaldi honetara. Gaur Larraulen Beterriko liburua Ohorezko literatura aipamenaren 11. edizioa ospatzen dugu, eta gaurkoan hemen ditugu gurekin Jon Urkaregui Garmendia jauna, Larraulgo alkatea, Fernando Tapia Alberdi jauna, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gizarte eta Erakunde Harremanetarako diputatua, Jon Unano López jauna, Manuel Arramendi Kultur Bazkuneko lehendakaria, eta Eloi Egibar Zudupe jauna, Epaimahai Orokorreko lehendakaria. Gaur etxe berri hontan, Antion Amunarriz alkate izandakoari eskainitako etxe berri hontan, sartu zeatenean agurtu zaitue Joxan Agirrek, eta gero jarraian eskaileretan ikusi dituzue Urrapalategi, Koldo Izagirre, Lourdes Oñederra, eta hemen barruan Ramos Aizar Vitoria, Juan Cruz Igerabide, denak Beterriko liburua saria jasotakoak. Beste laun kanpoan jarri ditugu egurasten, veteranoagoak dialako, eta ize pixka behar zuten. Tartean, Angel Ertxundi, Jose Irazu, Bernardo Atxaga, Sarrion Handia, eta Pako gaur bitan deu. Bizirik deu hemen atzian, eta baita hor kanpoan apur bat egurasten ere. Hau guztia esan da, 11 urte, aurten 11. edizioa du Beterriko liburua sariak, eta 11 urteko eskarmentu hontan, nik esan beharra dakat, nik neronek sorpresa batzuk izan ditu dela. Eta aurtengoa ere, aurtengo saria niretzat personalki sorpresa handia izan da. Beraz, epaimahaiak edo batzorde eragileak botu guztiak aintzat izanik, eta aintzat izanik urtean zehar jaso ditugun iruzkinak, batzuk argitara eman diranak, Beterriko liburua aldizkarian, beste batzuk ez, iruzkin horietako bat irakurriko dizuet, esaten zuna zizurkildik bialitakoa, lan polita, gertuko pertsonaiek eta bizitza errealeko gertaerek liburuaren barrura sartzen lagundu dutela iruditu zait. Irakurte errezada liburua, atseginez eta gustura irakurtzen dana, historia bizia da, film bat ikusten arituko bagina bezala erraz irudikatzen dira pasarteak, ama, alaba, naiz izebarena dira kontaketako aurpegi nagusiak. Horren bestez, eta kontutan hartu ondoren, epaimahaiak edo batzorde eragileak ondoko merezimenduak, alegia, hizkuntza argi eta freskoa darabil idazleak lan honetan ulerterreza, konturatzerako irakurlea liburuaren amaierara daramana. Kasu honetan ordea, erraza adjetiboak ez dakar berarekin sinpletasuna. Idazleak hizkuntza ulerterrez hori metafora, konparazio eta beste hainbat literatur baliabiderekin jantzi baitu, bikainki jantzi ere. Ama alaben arteko erlazioarekin, idazleak irakurle askorengana iristea lortu du. Baita horietako asko liburuan kontatzen den egoerarekin oso identifikatuta sentitzea ere. Sentimenduak lehen planoan jarri ditu jaiok, eta horrek oso hurbileko bilakatu du liburua irakurle askorentzat. Sarritan sentimendu horiek bere egiteraino. Intimismoa dario liburuari une oro. Intimismo orokorra, irakurlea asebete dezakeena. Teknikari dagokionez berriz, doinu intimista hori galdu gabe, kontakizunaren gakoak azaltzeko intrigazko egitura bat sortu du jaiok, maitasun handia erakutsiz. Horregatik guztiagatik, Manuel Arramendi Kultur Bazkunak izendatutako epaimahaiak erabaki du, aurtengo alegia 2006. urteko Beterriko liburu, Karmele Jaiok idatzitako Amaren eskuak izendatzea. Eta Karmele Jaio bera izango da, Larraulgo alkatearengatik eta Fernando Tapiarengandik sariak jasoko dituena. Zorionak. Benetan pozik noa gaur joango naz hemendik ez bakarrik saria jasotzeagatik, gaur entzun ditudan hitz guzti horiengatik ere ez da.
Ohore handia da niretzat eta benetan posten hau aipamen hau jasotzeak, nik uste dut sari honek edo balio handia duelako. Eta sari honi balioa ematen diona da, hain zuzen ere irakurleak direla epaileak, eta azken finean idazleak idazten du norbaitentzako, ez du berarentzako idazten, bestela luke bere lana argitaratuko, ez da. Nik norbaitentzako idazten dut, ez dakit norentzako, baina norbaiti zerbait komunikatzeko idazten dut, beraz, honako sari bat jasotzea benetan ohore handia da. Eskerrak eman behar dizkiot beraz irakurlei, baita Larramendi Baskunari noski egiten duen lanagatik, ez bakarrik sari honekin, beste hainbat ekimenekin irakurzaletasuna eta bultzatuz, nolabait irakurle eta idazleen artean zubi bat eraikiz, ez? Eta eskerrak ere, igartza beka igartza bekako antolatzailei, izan ere liburu hau beka horri esker argitaratu zen, eta elkar argitaletxeari, eta bereziki Xabier Mendiguren Elizegi editoreari bere laguntzagatik, eta beti hor dagoelako gomendioak ematen eta laguntza ematen, ez? Idaztea da oso lan bakartia, eta bakartia da ez idazlea bakarrik dagoelako idaztzi bitartean, ez? Da bakartia bereziki oso zaila delako idazlearentzat jasotzea irakurleen iritzia. Halako hutsune bat dago, 2 urte edo zaude novela bat idazten, eta behin argitaratzen duzu novela hori, eta halako hutsune moduko bat dago, ez? Ez dakit, bertsolari batek bertsoa bota, eta zuzenean ikusten du entzulearen reakzioa. Idazleak idazten du, eta botatzen du nolabait mundura bere obra hori, eta halako hutsune bat egoten da. Oso zaila izaten da iritzi hori jasotzea. Horregatik ere diot sari honek eta aldizkariaren bitartez egiten duzuen lana eta guzti hori oso balio handikoa dela, ez? Idazteko modu, nik uste dut idazteko bi modu diferente daudela, ez? Bata da burua erantzunez beteta idaztea, oso garbi eukita hasieratik zer esan behar duzun, eta beste modua da burua galderaz beteta idaztea, ez? Nire idazteko modua nik uste dut bigarren hori da. Ni galderaz beteta azten naiz idazten, eta nire esperantza da idazketan prozesu horretan erantzunak aurkitzea, ez? Eta halako zerbait gertatu zait ere liburu honekin, ez? Eta bukatzeko, esan, une oso berezi batean jasotzen dudala sari hau, duela bi hilabete eskas ama izan naizelako, eta zentzu horretan nolakoa diren gauzak, ez? Batean neure eskuak dira amaren eskuak, ez? Neure eskuak bihurtu dira amaren eskuak. Eta hori esan da, berriz eskerrak eman guztioi zuen hitzongatik, baita sariarengatik, eta